nire markoa dena da, ez? Saiatzen naiz, nolabait izan da Euskal Herriko ikuspegi bat edukitzen politika mailan hemen hegoaldean Espainiak asko agintzen duelako eta hola labur eta gordin esan da nire Espainia zait batere interesatzen, ez? Prozesua normalki da, lehenengo eta behin tira bat suposatzen da dela eguneroko tira bat aktualidadea kontutan hartzen dauena. Orduan lehenengo da ikusi, berriak eta zer dauen hortik. Aukeratu, ez dakit egun baten badauz albiste potente asko eta beste batzutan igual ez dau gauza handirik, esango da aktualidade oso gauza relatibo eda bebai batzutan, ez? Aukeratu, ze albisterekin hasiko zaren lanien, eta gero albiste horren gaineko zirriborro batzuk egin, hau da, nundik heldu albistieri, ez da. Eta gero ja, zirriborro bat egin, konforme esan zenien zirriborro horrekin, marrastera. Irudi batek 1000 hitzek baino gehiago balio duela. Bai eta ez. Ezta? Bi aldea daude. Tira egiten hasi nintzenean, uste dut zuzendariak esan zidala egunkariko zuzendariak, bataz beste egunkarietako tirari 5 segundu eskaintzen dizkiola irakurleak. Ni testutik edo hitzetik natorren persona bat naiz, orduan hasieran batzuk zuzenako eta bezatzu zeharka esate zidaten hitz gehiegi zegoela nire tiretan, ez? Nik ez diot horri uko egingo. Irudi batek balio dezake 1000 hitzek baino gehiago eta 2 hitzek balio dezakete munduko irudi guztiek baino gehiago. Bueno, gaurkotasunak asko, binetari dagokionez, hori dalako tresna ez erabatekoa, nire ustez gaurkotasuna, gaur egun oso kontzeptu aldagarria da, ez da? Ze orain bizigaren mundu baten bizigara, online bizigarenetik, eta orduan gaur oso termino abstrakto bada, ez? Absurdo universal hoie kultura universala da benena, ez kultura, herri batek bere kultura zaindu eta bultzatu behar du. Beste toki batzutan egiten da. Eta hori egiten da interes ezberdinekin, baina batez ere dirua eta laguntzak emanez. Gero lana kulturgile hona izango da, ez? Orduan hori da koska, ez? Zoritxarrez horretarako ere espainolak gara eta Espainia historikoki oso herri inkultua da, eta hegoaldeko euskaldunok zoritxarrez maila horretan gaude. Hori da gertatzen dena.